Begira, itxaropentzu izateko motibo txikioa badago. Gogoan daukat, Misericordiaren aldera dagoen ate horretan iritsi zirela Newcastle eta Parmaren kontrako golak, esate baterako. Ea, orain honetan ere, Misericordiaren aldean dagoen ate horrek suerte ematen dion Atletiki. Dena beharko dute, baita Begoñako amaren laguntza ere, beste hainbatetan komentatu bezala, Atletikek dena beharko du gaurko partidu garrantzitsu hau aurrera ateratzeko. Andoni Ima. Joseba Etxeberriaren bila. Baloia kanpora bidali du Kobiasvili. Lakruzek egingo du alboko sakea. Itxutu gabe. Badirudi hori izan dela entrenatzaileak emandako autua. Falta adirazi du orain epaile Hungariarrak. Wagner jauna. Alboko sakea du. Hori egin du orain bigarren keinu bat. Alboko sakea luze egiteko aukeran izango dira zurigorriak. Urtaizen bila. Luze egingo du Lakruzek, hori adirazi dio Etxeberriari. Eta orain korner berri bat. Lehen zatian Atletikek jaurti ditu hainbat, 6 oker espanago, hau beste bat. Horda Julen Guerrero. Partidu hasieran korner jaurtiketetan min asko egin dio Zibiliziri Atletik. Orain baloia ederki bidali du kanpora Didaba. Guerrero gozondo barura. Kurpin ederra eman dio baloiari, baina zuzenean kanpora joan da. Remantatzeko baloio jaia da. Hori, Atletikan galeko jokalari batek itzi behar duelako eta ordena batera zauden. Baloia arriskutsua bai, baina oso jaia da. Julen Guerrero zuen pantailetan eta bien bitartean Didabak egin du zakea. Alkorta, Larrazabal. Urtaizen bila, abantaila izan du Didabak. Garbi hasi dira, Lehenengo baloia hartu dutena, lehenengo baloio gora bota dutena, Hor garbi ikusten da, adagaletan konpondu dutela zerbait, eta entrenatzailea nahi duena egiten hasi dira jokoan. Falta, lasaitasuna eskatu du epaileak. Lakruz joan da aperuntz eta lurrean min hartuta Mijail Asbetia. Hor jokaldia. Zaletuak azerre. Eta Asbetia zutitu da jadanik. Ez du gauza handirik. Ez du izan behar, gauza handirik. Lakruzek ez dio, gauza handirik egin. Berak zerbait oso baterakoan apoiatzeakoan zerbait gertatu zaio, baina ez dago golpe egiten. Beste jaituko dela eta... Oraintxe abiatu da Masai emailea aulkiti beste puntaraino eta ara iritsi orduko nik uste mina joan egingo zaiola. Bai, ja joan zaio. Urtzai. Gol bat behar du Atletikek. Eta ez genuke azken 5-10 minututan larri ikusi nahi talde zurigorria. Mutgiri. Bakaratze. Falta Atletiken alde. Eta Luis Fernandez epitatu falta izan da hori. Biak berdin joan diralako. Bizkanaga presio gehiago eta jendeak izartu behar du. Bizka bat animatu behar du. Arrispaiaren inguruan presio gehiago egin behar du. Hori da, Arrazabalek orain ezker hori. Joan egintzaio baloia Espanti ezker hori. Alboko sakea. Georgiaren alde. Partidua utxean da. Kanporak eta 1 eta 2. Zibiliziko gizonen alde. Mutgiri. Ezkerro. Falta nabarmena egin diote. Txartela ere eskatzen dute, baina jakina. Gizon honek gure datuak oker espaldira, lehen zatian ikusi du bat, eta espaileak ongi neurtuko ditu txartela. Arrazabalek egingo du zakea. Era batatzean sartuta, Zibiliziko Dinamo talde. Denak atzea. Guaramazek alden du oso seguru. Imaz, loratu. Joseba Etxeberria. Ezkerrok intentzioz jaurti. Baita Bitor Altizak ere. Oso ona Bitor Altizaren jaurtiketa. Eta hori bezain ona Guaramazte atezainaren erantzuna. Ekulak esko atera du, Horre falta atera duenean, urrundu duenean berak, posibilia zuen berak eskuakin hartzeko, beste aukera bat eman di Atletiri. Hor, 2000
bi erremate ondira lehenengo Julen Guerrerok egin duena, urrundu atzelariek, gero Bittor Alkizarena. Justuan ikutu du Goran Matze. Falta eta txartel horia, eta nik uste bigarrena dela. Bai jauna. Esan dugu, kontu zibili berrazuela gizon honek, eta handik 2 minutura badoa kalera. Bigarren zatiko 5. minutuan beraz, gutxiri, kanpora, Atletikek gizon bat gehiago izango du hemendik aurrera. Bai, hor berak pentsatu zen baloia irabaziko zuela, Bittor Alkiza oso ondo, bere hankak ipiniz da pixka baloia babesteko eta falta horren bila joanez, eta gero falta. Eta garbia, Bittor Alkiza, baloia ez du ikusten Bittor Alkiza gotzen du, eta karrera nola izan da, bigarren txartel horia, eta... Aurreko jokaldean gainera beste falta bat egin berria zuen gizon honek, esperientzi falta, frogatu du hor, Guerrerok luze, gol bat orain ona izateke, baina ezin izan dute errematea behar bezala egin zuri-gorriek. Bueno, abantaila eder bat dute, 40 minutu jokatu ditu Atletikek, gizon bat gehiagoz, eta hori horrelako partidu batetan abantaila handia da, Larra. Bai, handia da. Eta gaina horako partiduetan, ikusten da Atleti beste Dinamo baino gehiago dela, eta behar duela pixka lasaitasun pixka bat, lasaitasun hori igual hori etorreko zaio. Lasaitasun igual etorreko zaio, jokalari bat gehiago daudela eta bat, baina jakin behar du jokatzen, horrek ez nahize partidu irabazita da honik. Jakin behar du jokatzen, pazientzia hundiakin jokatu behar du, eta epailearen erabakiak ez, eta ilusio hundia izango dut. Alkiza. Bakarrean jokaldi egin nahirik, pase sakona Joseba Etxeberriaren eta gola! Baliozko gola 6. minutua. Zoragarria Alkizaren pasea eta oso ona Joseba Etxeberriak emandako bukaera. Azten nolako bigarren zatiaren hasiera Atletik taldearentzat. Gizon bat gehiago du zelaian eta orain ederki aprobetxatu du Atletikek aukera. Badoa talde erdia lehenengoz Etxeberria Joseba zoriontzera eta orain Alkiza. Oso pase ona eta bukaera ona baita ere. Bai, baina jokaldi izan da ona, Zelai erdian baloia hartu indarrez gainditu jokalariak, eta gero azkeneko momentuan pasea behar da neurriaz, eta norabide onarekin, eta gero bukaera hondik eta hobea. Hori behartzen Atletikek, Atletik etorretzen dio, jokalari gehiago duela, eta pizkala zaitzen da nahi da, partio polit bat egiten duten da Zaletoi, gozatzeko momentuak ematen da. Oso maldan gora jarri da partidua, Georgiako gizonentzat eta Pedro Mari Goikoetxea aldaketa bat egingo du orain Kurtzilaba entrenatzailea. Bai, Melkatze 15 zenbakiarekin irtengo da, eta kanpora doana Aizbetia, 18 zenbaki duna. Beste alde batetik esan behar da, gol hori sartuta berea da, Joseba Etxeberriak keinu berezi bat egin diola jende artean dagoen norbaiti gola eskainiz. Bueno, zaletuak orain pozez txoratzen, egia esan gauzak oso ongi jarri dira Atletik taldearentzat, gogoratu, han Georgian sartutako golari esker, eta gol horrek, Imazek sartutako gol horrek duen balio bikoitzari esker, une honetan Atletik zaikatua dagoela, baina minutu asko falta dira. Bat eta utxekoa ona da, baina partidua ez da bukatu, ez da gutxiagorik ere, Larra. Partidua ez da bukatu, partidua oain hasi da pixka bat, Atletik erentzako eta batez Dinamorentzako. Dinamorek beren erroa pixka eta aurrera zentzun da Atletik kontra zura miniteko posibilea daukan, baina horratzean beti kontu hondia. Atzean kontuz, gaiek oain Rafa Alkortaren... Bueno, gora bera bat izan du hor Alkortak eta epaia beraren gana joan da. Esperientzia saldu behar du hor, Esperientzia saldu behar du, pixka bat berak, lasaitasun epini behar du, eta ez du hor sartu behar gerra batean, Ea nolako erantzun ematen duen Tbilisiko Dinamok, gauzak oso maldan gora dituzte. Jokalari bat gutxiago, kanporak eta momentu bat eskatzen ari da publikoa. Beste bat ez litzateke txarra, baina gauzak bere horretan naiz eta pixka bat sufritu, bukaerarako ere firmatu daitezke, Larra. Bai. Esan duguna da, pixka bat atzeko ate hori, bere atzeko ate hori, bere atea utzean mantentzea da, Bizkalena bizka berandu etorreko zen aukera hori etorri da gola egin dute, eta bizka bat jokatu markagailoakin, erlojoakin, eta behaiek bagutxu daudela, pazientzia dira. Zelairatu berri den Melkatze ezkerraldean kokatu da, eta orain punta-puntan Jomeriki bakarri dugu 11 zenbakiaz.
Baina emaitzak ez du balio Georgiarrentzat, zerbait asmatu beharko du Murtaz Kurtxilaba entrenatzaile. Alkiza zelai erdia. Antolatzaile nagusi bezala izendatu du Fernandezek. Argi dago. Alkiza. Ez du baloia behar bezala babestu. Jomeriki. Ezkerro. Alkiza. Baloi ederra, Isma Urzaizentza. Idabak alden du, Ezkerro eta Makaratze. Eta Bittor Alkiza jokoan sartu denean, aletik beste itxura bat hartu du, Bera dugu zelai erdiko gidaria. Kartel horiko jokaldian bera egonda, goleko pasean da jokaldian bera egonda, oain pas honetan ere bai. Bera azaldu denean partiduan, aletik beste itxura bat. Alboko sakea, Larrazabalek egingo du. Urzaizek ikutu du, eta azkenik Kobiasbilik alden du. Gogoratu, gizon bat gutxiago duela. Bigarren zatiko 5. minutu askeroztik, Zibiliziko Dinamo. Eta Atletik bat eta huts nagusi da, eta kanporaketa Zurigorrien alde dugu, Etxeberriak 6. minutuan, bigarren zati honetan, gola sartu eta gero. Larrazabal. Minutu honak orain Zurigorrientzat. Ima. Kobiasbili, Letkatze bigarren zatian zelairatu berria hor da, eta Lakruzek alden dugu. Hor da Letkatze. Azbetiaren ordez hartu da zelaira, oso ezberdina Azbetiak etxean eginiko lana, orduan Cesar erabat nahasi zuen, eta gaur alderantziz ez du ia jokoan sartzeko aukerarik ere izan. Luis Fernandezek eta Kurtxilabak taldea zuzentzeko erabat modu edo era desberdina daukate. Zan behar da, Luis Fernandez eseri ez dela egiten, eta Kurtxilaba aldiz nekez ukitzen da. Txikitzulik bidali du baloia kanpora, ezinean ditugu Georgiarrak eta hau izan daiteke albisterik onena Atletik entzat. Bai, hori da, Partido osoan ere, lehenengo zatia osoan ere, azkeneko 10-15 minutuan azaldu dira, baina oso gutxitan hor ere, hori gobea jokatu dituzte, eta zer bigarna azaldu, baina abesko utili sortu gabe, eta bain bagutxiagokin, ondik eta zalantza gehiago eta aukera sortzeko posibilea gutxiago. Alkortak sakonean Joseba Etxeberriarentzat, Idabak aldendu egin du. Gutxua. Falta, Walter Gutxuari eginiko. Atletik egin behar duena da, azkeneko bolaratan egiten ari da, pixka prestatuta zaukatena, Hase luzeak eta sakonak sartu, baina joko aldatu egiten da, markagailua alde dago, besteak bagutxi egin daude, pixka joko aldatu egiten da, gehiago erabili behar du baloia. Homerik ikutu du, eta Imanol Etxeberria jabetu da baloia. Hor da Etxeberria, azaldu da bai Imanol, taldeak gehien behar zuenean. Ez ahaztu lehen zatiko 31. minutuan, ia kanporak eta salbatu egin duela bera. Bai. Salbatu gutxienez, jokaldi horretan oso ondo azaldu da, seguru, ziurri ditu goza guztiak eta horrek konfiantza mandio taldeari, eta momentu horiek izan taldearen momentu kaskarren. Carlos García. Lurrean Julen Guerrero, epaiak ez du ezer berezirik ikusi, jokua jarraitzeko agindua eman du, orain abisu bat Gutxuari, Guerrerori ere kontuz ibiltzeko, bien arteko tirabira bat izan da zelai erdian, eta Idabak egin du jokoa Kobiasbilirekin. Alboko sakea, Zibilizikoentzat. Kobiasbili. Letkatzerekin egin du jokaldia. Zelai erdian ekin natze, eta hemen da Makaratze. Larrazabal. Santi Ezkerro. Abiadura joateko gogo. Baloi polita area barrura. Kobiasbilik abantaila izan du, eta ongi aldendu du. Txaloak Zurigorrientzat. Hor dago diferentzia, egaletatik jokatzea. Bai Joseba Etxeberriak eta bai Ezkerro oso zabalduta jokatu. Eskat baloia eskatu. Azaldu baloia jokatzeko, eta gero ikustu benima markatuta, bizkat bere markatzea eraman dut ileko atzetik datoren jokalaria egin, baina zelaia asko zabalduta, gehiago nabaritu behar da gehiago. Hor duzu Jelatze. Urzaizek ikutu,
Aukera Guerrerorentzat, langa gainetik kanpora. Keinu ona egin du Ezkerrok. Atzelaria eraman egin du eta atzean zegoen Erne Julen Guerrero. Jokaldia ona. Hor Ezkerrok oso ondo utzi dio ikusi indulako. Arraroa. Olako jokaldi batean Julen Guerrero gora botatzea, Atea ez asmatzea. Azerre Julen Guerrero bizi-bizian berriz eta Alkortak zelai erdian alden du. Ordu erdi falta da kanporaketa bukatzeko, gauzak bideratu ditu Atletikek. Hori zen gogorrena, orain eutsi egin behar dute eta izan ezkero beste golen bat sartu. Txikitsuili eta Kobiasvili. Trebea dago, honekin kontu hondiak ibilu behar da. Eta gainera gora doa orain, jakina. Ondo, bitxora artista. Joseba Etxeberria. Poliki Atletikek izango ditu aukerak. Normaltzat hartu beharko dugu Larra, minutuak aurrera joaten diren neurrian, zibilizikoek arriskuak hartzea eta goruk joatea horren beharrean baitaude. Hori da, pixka bat hori ikusten ari dira bera Atleti nola jokatzen du, nola ipini da, eta minutuak aurrera joatzela, minutu ordu erdia pasatzen danean, ja nik usten eta aurrera ningu dutela. Zelai erdi inguru horretan ipiniko du atzeko lerroa, eta pixkat zelaia estutu edo mostuta, zerbait gehiago egiten posibilia badaukan. Hor, Atletik aukera izango du arrestatu. Ezkerro. Arrazabalek kanpoan ikutu du, alboko sakea Georgiarren. Behin eta berriz txaloak Atletikeko gizonentzat. Eta atzetik orain Idaba, Alkiza. Asko ari da azaltzen bigarren zati honetan Donostiarra. Alkorta. Carlos García. Urzai. Lase jokatu behar du, pazientzia, egin buelta berriro. Gaudirik ez galdu. Joseba Etxeberria. Baloia eskatuz Guerrero, berarentza da pasea. Eta azken momentuan kanpora bidali du Makaratze. Oso ona jokaldia. Horri pizka bat hori da, lasaitasun handiak jokatu. Sakonean pasten luze sartu berden motean, sartu ikutu gehiago baloia. Movimento ona bizkarra hartu. Artelariak arrisko hundiz, nola irruntzen dut ikustita. Barrura botaz baloia. Guerrero gerdiratu, baloia Zutoinera Jaun Andreo. Bigarren Zutoinean hortxe zen La Cruz. Azken erremate Alkizarena, momentu ona izan dago Atletikentzat, eta nolabait bigarren golarekin kanporak eta erabakitzeko posibilitatea hortxe izan dute. Hala da. Aukera asko eukitzen nahi dira, Bai kornetan da bai faltatan, jokaldi gehienak aukera dira. Eta hori aprobetxatu behar du berak. Berriro ere, Zutoinera hemen ikusten dugu, Gero bitxoren Alkizaren errematea ere, gauza kontu egitatzen du, baina gola zera zaio. Pazientzia hundiak izokatu behar du. Eta beti kontuan euki, gola ez du hartu behar. Bi gol egin ezki ere behar bat eitu alin dute, esapena dago, eta bat, doble da, erabakitzea, partidua lehen gailen, bat ez ere atzean zen dut. Behin eta berriz keinuak egiten Luis Fernández, pixka bat partidua lasaitu egin du orain Imanol Etxeberria. Guerrero, Andoni Mazek jaurti, eta kornerera bidali du Guaramatze. Urrutitik jaurti du Imazek, eta erantzun hona eman dio atezaina. Zenbat erreza bagai hori ondo botatzea, gertatzen denena, Zelaia egutu du momentuan, ondik eta abiadura handia hartu du, eta baloi arriskutxe epini dio, gero Zelaia nola sartu nanka ikusuta, honetan, ondo Andoni. Beste jaurtiketa bat Imazek, orain honetan zuzenean gora. 10 gizon ez dugu zibiliziko Dinamo, eta astu bigarren zatia hasi eta berehala ikusi duela txartel gorria Mutxirik, 5. minutuan, eta jarraian 6. Atletikek gola sartu duela. Alkiza jokaldi ederra egin eta Joseba Etxeberriak burutu du hori, bat eta huts, aldetik aurretik, kanporaketa bideratua du momentuz talde zuri-gorria. Joseba Etxeberriak ezin izan du hasieran ikutu, jarraian bai, abantaila Kinatzek, eta atzetik Jelatzek alden du. Omeriki eta Larrazabal.
Imanol Etxeberriarentzat. Beste konfiantza batez ari da jakina Athletic taldea orain. Beste ez dago esan ikusirik, ez? Oen ja lasaiago gola egin du. Badaki golakin nahikoa izango dula holtzea mantendu ezkeo eta pazientzia ingatu. Ni uste dut, zuzen jokatzea ondo dagoela, bueno, beraien joko hori delako. Ezkerro, indarrez baino, poliki, baloia kokatzera joan da, baina artelariak ere hankazartu eta baloia aldendu egin du. Eta pizkat joko hau gehiago. Nola dagoen partida ikusietan ikusten dut baloia erabiliz, oso zabal jokatu eta arrizko gehiago sortzen du. Larrazabalek bigarren zutoinera oso luze joan da. Eta ateko sakea izango da. Georgiaren alde. Guaramazek baloia kokatu. Eta Txibitidabak egingo du sakea. Erlojuaren aurka. Jardun beharko dira Georgiarrak. Oraindik asko falta da, baina momentuz kalean izango lirateke emaitza honek. Guerrero. Ezkerro. Alkiza eta Larrazabal. Alkiza. Ongi joan da Victor Alkiza. Berriz ere iskin egin. Txaloak Alkizarentzat, baina jokaldiak ez du behar bezalako fruiturik izan. Txikitzuili. Larrazabal eta Guerrero. Carlos García, Guerrero, baloia lurrera. Estu asmatu pasean Julenek. Carlos García, Alkiza, Larrazabal. Urzaizen bila eta baloi hori zutoin ondotik kanpora joan da. Oso ondo berriz Athletic taldea ederki burutu dute jokaldia. Eta oso azerre Urzaiz, berak egindako partiduak merezi zuen sariren bat. Bai, merezi du gaina oso partida honak egiten. Bat zen lehenengo zatia egin du oso ona, arrisko asko sortu. Ezen bat erreza horra atea asmatzea. Atea asmatu ezko bat izan hortzeon eusteko eta gaina ondo ipinita. Egalean zegoen, bai, gurutatu du. bigarrengo zutoinera bota du, baina benetan zaila da hortik gaino berezia. Imazek atzetik ikutu eta falta. Hori adirazi du, epaile hungariarra, Laszlo Wagner jauna. Kartela aztertzen diote. Bai. Normala den bezala. Horretan ari da Kinnatzek, batipate bere taldeak bitxartel hori eta gorri bat ikusita gero. Bai, normala eskatzea, atzetik egin dago falta bat, jokaldi nahiko arrezkutxo zen. Hemen ikusten da, balea jokatzeko posibileak ez dugu, gelditu egiten du eta hori kartela da. Falta jaurtitzeko prest, Txikitzuili, Jelatze baita ere. Azkeni jaurtiketa egin duena Txikitzuili izan da, baina gaizki zuzenean kanpora. Poliki behai bera atortzen nahi dira. Horako jokalitan ja ikusten da beste jarrera eta hor burumakur eta bera ere ez dute nahi ondo atera. Jokalare baloia ikusterako bilora zita gainean zaukan eta gogoan dut Larra, han jokatutako partiduan azken minututan taldea goitik bera etorri zela, Dinamo arazo handiak izan zituela. Ea gaur berriz ere ikusten dugun ahulaldi fiziko hori, are eta gehiago 10 gizonez ari direla kontutan hartuta. Normalean Athleticek hobeto bukatu beharko dute. Beraiek erabili behar dute baloia, partitzen biak jokatu, zuzen jokatu beharrean bizkat erabili baloia, alde batera eta bestera, zula aurkitu arte. Zula aurkitzen danean hortiken jokatu. Bat hori da, Athletic egin behar duen jokoa, eta zabal. Fase luzeak eta oso zaila egin. Fase luzeetan eta nabarmentzen bagiago daudela. Montean jokatu, bizkat taldea erabili batera eta bestera, eta partitzen biak jokatu. Akaratzek egin du alboko sakea. Larrazabalek bultzadatxoa eman dio Jomerik hiri, baina epaia ez da horretaz hartu. Carlos García eta Alkorta orain. Urzaiz, baloi bila. Askotan jetxi da. Carlos García. Alkorta. Alkiza. Guerrero. Víctor Alkizarentzat. Jaurziala oso luzer diratu zer egin nahi izan duen. Joseba Etxeberriak ezin izan du aukerarik izan, erremateko modurik ez, eta atezainak hartu du baloien. Pizka bat idea hori da.
baloia erabiliz, jokaldiak lotu eta gero erdiraketatan min egiten da, erdiratu, hobeto erdiratu. Guerrero. Momentu garantzitsua da partiduak. Atletikek eutsi egin behar du orain. Badirudi azken aleginerako prest direla zibilizikoak eta indarrez guztutxo direla. Eta badirudi Atletikek egingo duen aldaketa Javi Gonzálezena izango dela hemen dilazterren. Behintzat, Javi González dei egin dio. Luis Fernández dagoen lekura etorri da, zerbait esan da berotzen jarraitu du. Santi Ezkerros, aukera derra du, jauzi! Erne eta oso zur ibili da hor zibiliziko atzelaria. Makaratze, corner berri bat, oso keinu hona egin du hasieran Ezkerro. Jokaldi hona berriro, gure ikusten da, baloia erabiliz, erditik sartu arren leku hartu dute, eta gero hor atzelari lan hona. Beraiek jokoan da, jokatzen dutenean baloia goiti izan da datorren kontra konpontu dira. Arazoa da goiti datorren, goitu baloietan utzi. Abantaila izan du orain Guerrero erdiratu eta gero gora matze. Ezkatzek eta orain Jomerikik ikutu, baina oso ongi babestu du atzekaldea Luis Fernandezen Atletike. Larrazabal. Alcorta, Carlos García. Larrazabal. Urzai. Guerrerorekin egina izan du jokaldia. Eta baloia bidali duena altoen moduan gira baizan du. Ondo zuen Luis Fernandez. Beraik gurutzen dute bitartean ez da olako arazorik. Beraien Atletik arazan egon litzake beraik jokatzen ez bali badira horaztean. Atletik eta berriro esango du, baina oso pazientzu duzu dauka. Baina Larrazabalek Dinamoren zelai erditikan egin du erdirak eta nintzen gehiago apuratu behar du. Imaze Jaurti, Urzaizen gana joan da, Guerrero orain. Oso baloi, intentzio zialitako baloia izan da orain Guerrerorena, baina atezaina ongi zegoen. Ez du presarik behar Atletike, ikitzuilik aurrera Kinazterentza. Hiru gizon Contrerazorako Georgiarre. Eskatze eta Jomeriki bakarrik, ez da erreza izango bi gizonez Atletikin min egitea hor goikalde horretan. Sekulako hogeita 7 minutu bitu horrena, gerite bakizaren 97 minutu hauek ezin jobea dira, sekulako lan egiten, baloia mosten, burua ipintzen zela erdi horretan, eta jokaldi hartutxu guztietan bera egon du. Garrantzitsua benetan, lehen partidua hasieran Pedro Mari Goikotxeak Newcastleen aurkako partidua aipatu du eta gogoan dugu orduan ere azte nolako pasea eman zuen Bitzorrek gauzak oker zirenean, igandari oker espana. Horrela da bai, iganda sartu zen gol. Bueno, hor da Atletik gauzak bideratuak ditu eta momentuz markagailuaren alde eta erlojuaren alde ere bai, zuri-gorria. Eta ziganda ipatu dugunez, ez behar da, gaur zamamezen dagoela partidua ikusten. Buko bihotzean du Atletik taldea eta joan zen urtean hainbat izerdi bota eta gero jakina. Festa giroan nahi honek ere txapeldunen ligarako txartela nola borobiltzen den ikustea. Baina futbolean bukatu arte ezin da ezer ospatu. Kontuz. Seriotasunez jarraitu behar du Atletik. Gutxua. Txartela ikusiko du Alkizak, bigarren zatiko 28. minutua. Aurrengoan kalera bidaliko duela gainera esan dio paile. Nazioarteko hizkuntza horretan. Bai. Portzilada orain oso azarre. Bai. Txartel gorria merezi duela iruditu zaio. Bai, eske baloia jokatzaz dijoa, beraren bila dijoa. Baina bueno, normalean ez da kartel gorririk azaltzen olako, aberakosten olako jokaldietan. Badaki Europa mailan baiet, baina momentuz, ondo atera da bilonotu zahor, Dadibak area ingurura bidali du baloia, Txikitsuilik hartu du orain, oso gizon arriskutsua dau. La Cruz bere parean, baita Joseba Etxeberria bera ere azteraino jetxi da, aztelariak laguntzera eta falta. Txaloak zurigorrientzat, erazorako aukera bat gutxiago dute, zibiliziko gizonek. Manol Etxeberriak motzean jarri du baloia jokoan, Carlos García-rentzat. Alkiza.
Rafa Alcorta. Carlos García. Víctor Alquiza. Guerreroren bila. Oan eginda baloia, ateko sakea. Behar bada ez du behar bezala bideratu Atletikek erasoa. Jokaldia bestaldean dago. Bestaldean dago zergatik egaleko jokalari, zelai erdiko egaleko jokalaria bidali dute txartel gorriak izita. Komeriki ez da iristen Larrazabalen ingurura, ezkerro gozo ondo egiten du, markaketa zuzena egiten egin zaio, bere markatzailea eraman egiten du egal hortatikan, eta Larrazabalentzako pasillo osoa dago. Nik uste gehiago behiratu behar dutela ezkerrea, zergatik posibilea hortik dago. Txikitsuili. Obiasbili. Guerrero Cantera. Carlos Garziari. Azken ordula ordenean sartu gara. Atletikek bat. Joseba Etxeberriaren gola bigarren zatiko 6. minutuan. Tbilisiko Dinamok huts. Kanporak eta pina, baina Atletikek kanpoan gol bat sartu zuen eta horri esker zurigorriak aurrera jarraitzeko moduan ditugu orantxe bertan. Burzai, Alquiza. Ez du behar bezala kontrolatu eta Jelatzek aldendu egin du. Jomeriki. Alcorta, Alquizak bidali du kanpora, alboko sakea. Orduzu Luis Fernández. Urtsilaba jauna ere, ari da oiuka, baina ez da zutitzen. Gutxitan zutitzen da behintzat. Eta azken minutuak emozioz betetakoak izango dira, Larra. Bai, igual emozio gehiagi ere, bai. Jokalari hasiko dira markagaileari begira, erlojari begira, eta aurrein beharrean pixka bat atzera egingo dute, eta ikusten dut erabaki beharko dute partidu. Erabakitzea da, eta bito dut zelitza, baizik eta arezko gehiago sortuta, aukera gehiago ikuste. Guerrero atzera, Imanol Etxeberriari. Denbora irabazteko agindu dio Luis Fernandezek atezainari. Eta baita egin ere. Geldi joko. Orain luze. Beti bezala Urstaizen ingurura. Honek berea egin du, baina ez du laguntzarik topatu. Inorretan nabarmen. Segun nabarmentzen jokalari bat gehiago ekin dauden, no ez dauden. Nabarmentzen da, zelai erdian baloia hartuta jokatzen hasten diranean. Orduan nabarmentzen da. Ezin direlako iritsi batera eta bestera. Pazientzia, tirula badik moditu dizkio batera eta bestera. Orduan arrezko gehiago sortuko posible. Baina, bueno, zelaiek zuzen jokatzen nahi debe, batez ere zelai erdi hortatik baloia gora bota eta baloia bestaldean egon da hila alegita denbora gehienean, eta Makarazek ez du behar den lekutik atera, eta orain sakea Atletik entu. Sake okerra, hori adirazi du epaileak. Ikuste asko azerretuko direla orain Georgiarrak. Larrazabalek sakea egin. Eta orain golpea Ultsuaren zuzenean bera aurpegira joan baita baloia. Makaratze, Larrazabal, alboko sakea, Tbilisiko entzat. Orduzu erlojua. 12-13 minutu, partidua eta kanporak eta bukatzeko. Atletiken aldeko falta. Eta Kurtzilaua epaileari txalopa. Oso azerre dira Georgiarrak bai. Epaia badaki momentu guztietan zer egiten da. Hori zalantzari bat. Larrazabalek egingo du sakea, irudietan Georgiaren entrenatzailea, oso azerre. Larrazabalek, area ertzera. Ezkerro. Urtaize gurutzatu eta Zutoin ondotik kanpora. Badira 3-4 erremate Urtaizenak, Zutoin ondotik kanpora, ez du bere eguna gaurko honetan Nafarrak. Da normala, horren beste baloi ateratzea hor Zutoinen ondoan, gaina baloi honak, goleiteko aukerak, eta normalean horietako ez bat baizik eta gehiago barrura joaten dira, 3 behintzat apuntatuta ditut, bai. Zutoin ondotik gutxi gaitik kanpora joan dako. Bai, hor goian sartzen dira baloi guztiak gehiago laukera dira. Talde hau, Dinamo talde oso talde
polita da, polita, hitzak berak izaten duena, ez, ondo jokatzen du, teknika honeko jokalaria dira, baina ez da talde sendo, ez da talde indartzu bat. Arrisku gehiegi bere ate aurrean, baloi gurutzatu horietan, eta olako gauzatarako oso politak teknika honeko diralako, baina indar gutxi da. Bidabak aldendu, Etxeberriak Orbere zangoa luzatu eta txaloak zurigorrientzat dena ematen ari direlako Luis Fernandezen gizona. Javi González idei egiten ari zaio entrenatzailea. Azken 10 minututan aukeratxoa izango du Javi Gonzálezek, bien bitartean eta Jorge ere bai. Erasoari begira. Gazte, aurrera begira ezin dute hortik pasa Georgiarrek, ez da hori txarra zurigorrientzat. Ezkerro. Gutxuak egindako zarrerak gainditu egin du, eta jokoa lasaitu orain Imazentzat. Alkiza. Julen Guerrero. Urzaiz. Ez da iritsi ukabilez atezaina. Eta alboko zakea izango da. Pixka bat kolpearen ondorioz Kilikolo Urzaiz. Orduzio jokaldia berriro. Konfiatu egin da, bera. Azkeneko pozoa. Indar gehiago gintzon behartzen baloiaren bila. Pixka bat azkarra hor. Konfiatu egin da baloia ikutuko posibilidad zeulako. Atezaina etorri zaioa gainera. Bat eta huts, Atletik nagusi, kanporak eta bideratuta dute, asko sufritu eta gero, lan asko egin eta gero, Luis Fernandezen gizonek, eta hau borobildu egin behar dute orain. Larrazabal. Urzaiz, Imaz, ez du ondo asmatu, zuzenean kanpora joan da bere errematea. Ondo ipinita, beste aukera bat Andoni Imazek errematea egiteko, horrek esan nahi du, taldea ondo ipintzen dela alboko sako egitara, bigarrengo baloiak hor gelditzen diren baloiak dena berea dira, eta horrek lan asko egin dago, estrategiako lana ondo, gauzak ondo egin ditula ondo prestatuta dago partidua, parte zentzei una partiduari, ate aurrean gehiago asmatzea, nik uste dut hori faltatzen zaila. Javi González ere gertatzeko prest dago, eta Joseba Etxeberria kenduko du Luis Fernandez. Txaloak behin eta berri zurigorrientzat. Jendeak orain erlojuari ematen dio bultzadatxoa behin eta berri. Ezkerro. Ez dira ados jarri orain Ezkerro eta Urzaiz. Falta egin gabe, betatu behar du. Arrazabal, joan eginda baloia eta orain egingo dute aldaketa. Joseba Etxeberri irtengo da, eta bere ordez, Javi González hartuko da zelaira. San Mamés zutik. Oso nekatuta. Bueno, eta presa hundiri gabe. Hori normala da. Irabaz egin behar da denbora. Hori normala da. Bera gola egin du, eta gola atera behar da, ez nekatuta. Entzenatzailearen bezarka da, eta zaletuen txaloa Joseba Etxeberriaren. Bigarren zatiko 6. minutuan sartu du Atletiken gola. Alkiza. Ezkerro. Alkiza. Eta Larrazabal. Javi Gonzálezen ingurura joan da baloi hori. Eta falta aldirazi du epaileak. Eta orain abisua emango dio Javi Gonzálezi protestatzea gaitik. Etzen falta eta etzen Ezkerro. Kurtzilaba jauna bere honetik aterata zuen pantailetan. Obiasuili, Guerrero eta Ezkerro. Makaratze. Guerrero tezpideratu du, lurrean min hartuta, Walter Guxua. Jorge Pérez irtetzeko prest. Garen aldaketa izango da hau Atletik taldean bera. Makaratze. Igaba. Makaratze. Bere aurrean Ezkerro. Badoa Santi Ezkerro, oraindik abiadura puntu hori ere badu. Bigizon gainditu. Bai horixe, txaloak berarentzat.
Ezin izan du nahi bezala erdiratu. Javi González, Imaz behin eta berriz area ertzean hor erne baloi bila. Eta kontraerazoan orain, Georgiarra, Kinatze. Behar bada, partiduko gizonik onena zibilizikoen artean. Zalantzarik gabe, zelaialdi horretan eta taldeari indarra ematen bera da. Besteak zalantzazkorekin eta aurre baino gehiago atzea egiten. Homenik Iremila, hau bakarrik dago. Baloi orain Kinatzerentzat. Ezin diote utzi jaurtitzen, Bularrez aldendu dute zurigorrien. Kontraerazoan Santi Ezkerro. Agian nekatuta izango da aurreko jokaldia duela gutxi izan baitu hortxe berta. Guerrero. Kontrola. Falta izan zaio kontrolon bat egitea falta izan zaio. Javi González. Badu aukera Atletikek ikutzeko, joateko, erdiratzeko. Partidua benetan azkenetan dago, oso nekatuta daude Georgiarrak. Bigarren zatia ia oso osorik 10 gizonez egin dute eta hori antzematen da. Eta Pedro Mari Goikoetxea bi aldaketa egingo ditu orain azkenengo biak Luis Fernandez. Bai, Jorge Pérez eta Jose Mari aterako dira zelaira, laizter esango dizuegu. Zeinzuren ordez. Kenduko duenetariko bat, Ismael Urzaiz izango da. Jorge Pérez, Ismael Urzaizen ordez. Eta Jose Mari, oraindik laugarren epaileari ez dio Txato Nuñezek agindu eman. Aldaketa eskatzen ari da oraintxe Luis Fernandez, baloia kanpoan da. Eta bai, bada aldaketa. Ismael Urzaiz irtengo da. Txaloak berarentzat. Egundoko partidu egin du Nafarrak, naiz eta golik ez hartu. Eta San Mameseko jarraitzaileek ikusi dute hori eta orain Txaloz eskertu nahi dute. Bai, taldea bizka bat zalantzak sortu ditunean, aztekalde hortan zelaialdi horretan berak eloan nun egin du, goian arestu asko sortuz, gauzak oso ondo egin ditu eta nire zendet aurre denboraldia ala moduzka egin da gero segurako partida ateratzen. Eta orain Jose Mari, Pitxo Alkizaren ordez. Segunduak irabazi nahi ditu Luis Fernandez. Epaia agurtzera joan da Alkiza eta egundoko Txalo zaparra da Alkizarentzat. Mendiak badaki, galetuak badaki zenek erabaki duen gorko partidua. Eta merezita. Nizten dut partidoko jokalari dikonena, zalantzarik gabe eta erabaki gorrena Bitxor Alkiza. Hori galetuak batekin. Baita Luis Fernandezek ere, alten olako gutxu eman dio. Bueno, partidua ez da bukatu Jaun Andreok, arreta osoz jarraitu behar du Atletikek bukaeran arte. 42. minutuan, 3 aldaketak egin ditu Fernandezek, orain Atletikek eutsi egin behar dio emaitzari. Ima, La Cruz, Carlos García, Jose Mari, Imanol Etxeberria, Alcorta, Larraza Valenta, hau da jokoa. Jorge Pérez. Besteak ez bali maidera atortzen, horre erabili behar da baloia. Jokatu, lasai, egon, ez dago... Larraza bat, aztera joateko agindu dio epaileak. Presiorik ez badago, Atletikek ez du presari. Besteak bere zelaialdi horretan bali daude, baloia erabili. Eta partidu ala bukatzen aurre egiten ditu, buruak izan. Ima, Jose Mari, Carlos García, Larraza Valenta. Aztera Alcortari. Gabe orain Atletik denbora galdu nahiak. Partiduaren kontrola mantendu nahi dute alizan ezkero bukaeran arte. Eta hor agian txartela barkatu dio Julen Guerrero hori epaileak, Nik ere hori pentsatzen dut bai. Eta hor handezen zorionak Alkizari. 44. minutuan oraintxe sartuko gara. Atletik bat, Zibiliziko Dinamo huts, hori da markagailuak adirazten duena, hori da urrezko gola. Benetan, barregarria da Luis Fernandezek oraintxe laugarren epaileari esan dakoa. Txartela gutxuaren zazien bitartea. Aurrera, Pedro Mari. Minutu bat bakarrik luzatzeko eskatu dio mesedez. Horrelako xea da Luis Fernandez. Txakurtzarra, badakiz ere egin behar duen.
Gutxuaren zate txartela. Partidua ia bukatuta dago, baina konzentrazioa mantendu behar dute zurigorri. Jorge Pérez. Arrazabalek Jose Marini. Desbideratu duena Txikitsuili izan da. Oso atzean sartuta dira Georgiarra. Ez dauka arreskatu beharri baloidik, baloia erabili, espalima ateratzen, bola bokatuko da partidua. 45. minutua burutu da, eta ez dio katzurik egin laugarren epailea Luis Fernandezi. 3 minutuz luzatuko du bigarren zatia. Propinatxo bat Georgiarrentzat. Behar bada Kurtilabaren azterreak ere minuturen bat eman dio orain. Baina hemen garri lehenengo zatian 2 minutu luzatu ditu ezer gertatu gabe. Txartel gorri bat, aldaketak eta bar ikusita gero 3 minutu, eta Erremate Bila Ezkerro eta baloia kanpora. Jokalari guztiak oso nekatuta daude, Atletikek bat gehiago du zelaian eta Georgiarrak potxe eginda, ia amore eman da. Bai, Atletikek bakoitzak bere lekuan egotean ekoa du partio horrateratzeko. Baloia duenean, ez oparitu baloia erabili, atze bota horrean, atze zaina badaki ugaldit beste atean entitzen dula baloia, ben izan dut hori dala inbehar dutena, ez hori bezala baloia galdu eta hor. Baloia hartu eta bizka bat... Tinatze, hau da arriskutsuena, alta egin di orain Andoni Imazek, bere falta, aldez aurretik Tinatze berak eginiko falta adierazi du epaileak, Eta Kurtilabak parre egiten du, eta Txaloak eskaini dizkio epaileari, negarrez egiteatik uste dut. Talentu Ikeinuk ere ikusi dutune batez orain Georgiaren entrenatzailea. Ventaja bat dago. Futbolzaleek ez diotela ulertuko berak zer dioen, eta alderantziz ere ez. Atzera Carlos Garziak, Imanol Etxeberriarentzat. Oso luze jokatu du Imanol Etxeberriak, orain Urzaiz ez dago, Javi Gonzalezen bila joan da. Gutxuak eginiko zarrera. Txartela, eta hor joandako segunduak ez dira txarrak Atletikentzat. Kobiazuili izan da, bai. Aurrez Gutxuak ikusi du beste txartela, gorria litzateke hau Kobiazuili izan. Txartelez ederki ornituta joango dira Georgiarrak etxera. Partida ja amaituko da, ja 47 minutu pasatu dira, eta ja jokaldi honetan amaitu beharko lukeri uste beste jokaldi bat utziko dela, baina Atletik gauza gondo bainizkio ez dauka olako arazoak, merezita pasatuko. Guerrero kerdiratu du, eta baloia Makaratzek bidali du areaz kanpo. Ignatze, hau da Kenentxuari den bakarra gora begira, indarra ere badu oraindik, baina ezinean. Badu gogoa, baina ezin dute Georgiarrek. Ikusi erlojua 83. minutua. Burutu da, eta bukatu da partidua. Festa San Mamesen. Atletikek, txapeldunen ligako final 8. ligaska jokatuko du. Bat eta huts, lana handia egin dute zurigorriek. Izugarrizko Festa San Mamesen. Garaipen handia Atletikek lortu duen. Luis Fernández hemen daukagu eta erari ingo dizkiogu galderak. Bueno, Luis, enhorabuena, has sufrido y has sudado más que los futbolistas. Hemos sufrido porque ha sido un buen equipo. A los que dicen que esto estaba chupado, que estaba fácil. En el fútbol no hay nada de fácil. Hay que dar la enhorabuena a este equipo del Dinamo, que ha estado muy bien, ha jugado como tenía que jugar. Pero bueno, el fútbol ha querido que en el partido de ida tenemos que haber pasado, ya está. Y estamos contentos de entrar a la Liga de Campeones. Han tenido una oportunidad, un poco más en el gol. Y ya está, lo importante para nosotros es que estemos en la Liga de Campeones. El Atlético ha creado muchísimas oportunidades, pero nos ha faltado definir en los últimos metros, tal vez por la presión, ¿no? Sí, normal, porque estábamos un poco nerviosos, estábamos un poco con tensión, pero esto es lo más importante, que hayamos conseguido llegar y esto es lo más importante. Ahora, mañana esperar el sorteo, ¿no? Ahí iré yo, ese sorteo, porque vamos a intentar que sea un buen sorteo para nosotros. Vale, muchísimas gracias, enhorabuena, Luis. Bueno, hortxe da. Besteren bat harrapatzeko modu daukadan. Besteren bat harrapatzeko modu daukadan. Denbora guztia dugu Pedro Mari. Jorge Pérez hemen dago. Kamiseta bat aldatzen. Euskeraz ez dela ausartzen esaten ari zait.
Kamiseta bintzat, Kobayasulirena izan da, zergaitik, beste inorrezin izan duzulako harrapatu, ala jokalari hori gustatzen zaizulako. Bai, oso asko gustatzen zaidalako, hori da garrantzitsuena. Bueno, minutu batzu jokatzeko modua izan duzu, baina zelaian egon zarenean, baina kanpoan egon zarenean ikuste gehiago sufrituko zenuela. Bai, asko sufritu dugu hor baldan eta, bueno, baina hori asko sufritu dugu, baina garrantzitsua da garaipen hau eta alai egoteko da. Bueno, eura jokalari bat gutxiagorekin gelditzea oso garrantzitsua izan da zuentzat, eta? Bai, oso garrantzitsua da, baina haiek sartu dira denok atezainien ondoan eta oso zaila izan da, gola lortzen, baina, bueno, azkenean lortu dugu eta hori da, egunik alaiena da Atletirentzat. Talde polita eta teknikoki oso ona, Tbilisiko Dinamo. Bai, talde ona da, jokalariak individualki oso onak dira, baina, bueno, nik uste dut Atleti haiek baino indartsuagoa garela eta hori nabaritu da azkenean. Mila esker ba eta zorionak. Bueno, hortxe da, Atletik lortutako garaipena, oraindik gauza asko eskaini nahi dizkizuegu, programa berezi bat antolatu dugu, orain partidu ostean, jokaldirik onenak eta ikusi eta gero, protagonistekin egindako elkarrizketak, prentxaurrekoak, txapeldunen ligari buruzko txosten eta dena prest dugu, beraz izango duzu aukera, ondorengo ordubetean hori ikusteko, lasaitu ederra hartu du baita ere Arrate presidente jaunak, San Mameseko zaletuak poliki badoaz, eta kanpokaldeko irudiak orain izango dira politak, festa izango da Bilbo inguruan, hor duzue, San Mameseko kanpokaldea, zaletuak poliki joateko asmotan, festa izango da zalantzarik gabe Bilbon, festa urtea da, mendeurrenaren urtea, ongi borobildutakoa gaurko garaipenaren bidez lana. Bai, gauzako ondo egin dituzte, nik uste dut emaitza mota gelditu dela azkenean, gaina bi partiduak ikusi eta gero nik uste Atletik hobea izan dela. Han ordu erdi baten Dinamo Atleti baino hobea izan zen, baina bi partiduak kontuan hartu dezko gehiegi sufritu dela usten denik Atletik, ez? Golak falta izan zizkio, gaur aukerak izan ditu golak egiteko eta berak entratzailea izan duna, ez? Tensio handia, presio asko eta golak egiteko lasitasun gehiago behar. Hora, goleku jokaldia dela usten dut hori, hortik erotzitak. Baloia hartu, hasieran iez egin, Kobayasuliri iskin egin eta ikusi nondik zetorren Joseba Etxeberria, sakonean pasea eta baloia barrura. Gol erabaki horra, Joseba Etxeberriak sartutakoa, eta hor da berriz, Alkizak antolatutako jokaldi. Oso ona. Festa Bilbon, horren berri izango dugu, iragarkietara joa aurretik behar bada Bilboko kaleetan, batipat ezaguna den lizenziado Poza kale horretan dugun giroa ere izango dugu ikusgai, behin eta berriz ari zarete pantailetan ikusten gaurko partidua erabaki duen jokaldia, Joseba Etxeberriak ederki burututakoa. Atletikek bat eta uz gainditu du Tbilisiko Dinamo, kanporak eta pina amaitu da, baina kanpoan Atletikek sartutako golak, Imazek, Tbilisiko partidu gogor hartan eta bigarren zatiaren hasieran sartutako golaren balio bikoitzak erabaki du norgehiagoka.